Nerea Loiola idazleak 7G udalekuak liburua aurkeztu du Donostian. Eskapu bilduma berriaren lehendabizikoa da honakoa, eta aukeratu zure abentura eta escape book egitura uztartzen ditu. Bildumako liburu guztiak izango dira horrelakoa. Zesan nahi du horrek, irakurri ahala, liburuan eta historian aurrera egin ahal izateko, momentu batzuetan irakurleak erabakiak hartu beharko ditu, bi edo hiru aukera posibleren artean, bi edo hiru erantzun posible, aukera desberdinak edo ze bide hartu nahi duen, nondik joan nahi duen, eta beste momentu batzuetan, aurrera egin ahal izateko, jakiteko istorioak ze horritan jarraitzen duen, enigma batzuk ebatzi beharko ditu, eta enigma horietan kode bat lortu beharko du, eta kode hori izango da hurrengo orrialdea. Adibidez, erakutsiko dizuet horrela momentutxo baten, aurkitzen badet azkar. Adibidez, enigma bat eukiko genuke, eta enigma horretan kodea lortu, eta ze orrialdetan jarraitzen duen jakingo genuke. Horrela, liburuan aurrera eta atzera egiten, amaiera desberdinak biziko ditugu, eta lortuko dugu edo ez, bizirik ateratzea. Kasu honetan, 7G udalekuak liburu honetan, protagonista irakurlea izango da beti. Beraz, zu irakurle, hautatua, jakingo duzu, hautatua izan zarela udaleku berezi batzuetarako, 7G udalekuetarako, dala 5G teknologia gainditu eta 7G teknologia erabiltzen duen munduko leku bakarra, kokapena sekretua da, eta hasieran oso pozik egongo zaren arren, udalekuetara gerturatu ala eta aurreneko egunak pasa ala, sentituko duzu zerbait oker da bilela udaleku horietan, arriskua sentituko duzu, zerbait arraroa sumatuko duzu, eta naizta maite minduko zaren bitartean, disfrutatuko duzun, ondo pasako duzun, udaleku guztietan bezala, naizta hori gertatu, beti egongo zara alarma egoeran, ez? Eta momentu baten ja gertatuko da zerbait, erabaki handi bat edo ja behartuko zaituna, udalekuetatik alde egin nahi izatera, ez? Kontua da, ez dela erresa izango alde egite hori, zure erabakien esku egongo da, eta zure erabaki enigmak ebazteko trebetasunaren esku. Orduan, hemen ere gonbidapena, liburu desberdin hau irakurtzekoa, 7G udalekuak.